Guk bakarrik film laburmetraia ekoizteko aukera eduki du hemen Mondragon Unibertsitaten. Modulo baten ikasten baitza zen gidoia idaztea, eta hor idatzi non gidoi bat neuken nola ideia bat duela bastante hortik jun zitekena eta prozesu baten ondoren aukera genuen errealitate bihurtzeko. Eta hori izan zen film laburran modulon. Hasiera baten dana sortu beharra izan genunez, hasi ginen aktorek bilatzen, eta kasu honetan Euskal Herriko aktoren bila joan ginen, eta gure kasun lortu genuen Garazi Urkola egotea, baita ere Maitena Salinez eta Garikoitz Muñoz. Jokaleku bilatzea oso zaila izan zen, baina egia esan azkenen lortu genuen gure ubikazio egokia eta horri esker grabaketa oso ondo juntzan. Egia esan eskertu dintzala bai arlo guztitako irakasle bat eukitzea. Nire kasun honetzen produkzio arlon eta egia esan banekila zein irakaslei esker. Bakarrik laburmetraia egia esan kostatzen zait asko definitzea, ze bada oso nola esan abstraktua bezala, baina esango non dela tentsioa ardatz bezala duken laburmetrai bat. Zer pentsatu eman daikena adibidez gurason ikuspuntutik edo gazten ikuspuntutik, orduan hartzen du audientzia oso handi bat. Atzea jarri pertsonaien azalen, eta nahi agurtatzen bazait, eta horrek aldizu azkenen empatia garatu eta orduan espero dugu harrera ona izatea, baina hori bentsako gustora gauden baitzakin eta hori da balio diguna. Niretzako esperientzia oso garrantzitsua izan da, ze asko ikasiet lan munduei begira, ze oso erreala izan da. Proiektu hau ez dut nahi hemen gelditzea, gustatuko zitzaigun gizarteratzea eta hemendik aurrera noraino iristen den.